aurreko larun batean gure eskualdean zehazki Orbeko etxean egin genuen txaotitiz ekimena. Ekimena sortu zen, alde batetik behar pertsonal batetik ez, erabaki nuelako transpertsona moduan nire erabakia izan zen mastektomia bat egitea eta gure zerbitzu publikoak ez duenez bermatzen kalitatezko zerbitzu bat, azkenean pribatutik egitea erabaki nuen eta horrek suposatzen zuen karga ekonomikoari aurre egin ahal izateko, modu kolektiboan erabaki genuen ekimena sortzea. Eta azkenean oso egitarau polita eraman genuen aurrera, jende pilo bat hurbildu zen, pentsatzen genuena baino jende gehiago. Ekimen honek esan bezala helburu bikoitza zeukan, alde batetik evidentemente helburu ekonomikoa, eta bestetik bai eman geniola garrantzi pilo bat landaremuan existitzen garen disidentzioi eta saretzeko espazio bat ematea, gure artean elkar ezagutzekoa, eta hemendik aurrera espero dugu dinamika honekin jarraitzea eta saretze honekin jarraitzea.